Hola, sube. Kaixo, ze moduz? Bueno, ikusten duzuen bezala higi aldatu dut. Oin naiz nire ametxon klona behitu. Bien. Kolore desberdina, baina bueno, la misma esencia. Ya está, ama, que presumida. Etorriga kanalesera eta bingo jasa faltzera, cabezón de la salera. Zuek, ontsa erakutsi dutzueten lekua da txikitan txutxiak erosten itxun lekua. Eta jo naiz nire amakin, eta bueno, erosi dugu da. Zako aldatu da, en plan, pila bat gauza berri dare, eta erosi du nire amak. Mitiko billete honek, papela hasienak, que no, que es así. Bueno, honek. Eta dare super honek. Bueno, zuek, hau, konparau nire eskuakin, da zurito bat, eta hau da kaina bat. Ui, hau da gure zurito bat isa bergaran, bueno, eta han, hau eskera txupito bat. Hola zuek, zen moduz, bueno, ikusten duzuen bezala, higi aldatu dut. Gaur dutxauta askoz hobeto geratzen da, hau zen nire asmoa. Bat ez be, lehen hau neukalako higia rizaua, baina ez rizaua orduan, zemazera bak niban, permanentia itxia. Eta bueno, kontoko zuet gaurko planina. Berez, eurixen behar zeban, zubio guztian hemen, baina ez diardo euririk, orduan, atzo gabian pentsau genuen, jumbian gainela gaur, unkerara gozaltzera, gero palmera, gero bezi, ez dago nire ama hor. Eta gero San Vicentena. Orduan, gaurko outfita, porque 2 minutuan prestonean mochilia. Da, soineko hau, jertze honekin, ze klaro, hemen ja fresh baiteo, jertze honekin, en plan, hola. Eta nire dilemia, bueno, jarri ditut mediak ze aizia dabil. Baina, klaro, nik beti erostot galtzer dilusiak, ze pasatzen da? Bueno, hau, oin, jomena izela, hola. Ez da gaizki geratzen, baina oso ondo bez. Gero, badazpada, kotxian lagatzeko txaketa zuri bat.
Eta daukaten poltza, hola, pijo bakarra. Eta, Bartzelonaren osin itxun betaurreko honek panto eta holatz akordauko dira. Ai, más ezekin daren. Porque cresto en resolago eta, claro, pues bestela. Ella no ve, hola. Beitu zuek, hau da La Casa Azul. Bueno, berez ez da ditzen La Casa Azul, baina guk La Casa Azul ditzen dut hau, eta dari Kriston Palmera kontxerako txiko zuek. Beitu. Hausan, ¿quieres posar? Venga. La puerta del peregrino. Ama, es un vídeo, La puerta del peregrino. Eta... Eta, zan hospital bat. Hemen dizarte zinen, Camino de Santiago itzen zinunian. La puerta del peregrino, eta zegoen ospitxala. Hemen dago, The Church, Elysia. Hau da, sarreria, baina bakarrik herritarren dako. Zeo zentzungo dan, baina hau da La Puerta del Poder. Hemenek sartzen ziren boteria zeukan jendia. Es que me parece flipantia atiak desberdintzia. Eta zela ez, obrak hau edala aestetik. Beitu zuek, lehen ezautuet esala deitzen La Casa Azul, baina bai, beitu, La Casa Azul Royal 3. Eta, zabaltzen dozu, eta, a ver... Jak, enormuz! Eta gero erosi dugu, bai, hemen, pasteltxo batzuk eta soba bat, gero erakutziko zuet. Beitu, indogu bildotza. Eta, hau da poltza bat, itxen dozula, hemen barruan zahartu, la berako balio daue. Eta itxen da bere saltzan. Eta geratzen da superrona. Bueno, lehen galditza ditzen duguna bildotza hemen, baina bueno. Eta hau da, saltza bat, indabenen ere aitak ikusi da bela. De un chef de no sé qué. ¿De qué? Reducción. Ah, reducción, pero ¿de qué? La salsa, Ah, reducción de la salsa bildotana. Está muy bien. Ay, qué bueno, berakatza.
botako hori eta garatuko da pues, super ona. Ama, ¿Qué? la zarpa. Bueno, eta baskalduzterako erosi dugu, txin-txin. Behitu, krosanak dare, erdixa kremakin eta erdixa natakin. Zen eraite gustatzakako kremakin, oza natakin eta neri kremakin. Kaixo, egunon. Bueno, gaur azkenengo eguna da, asteartea. Eta erakutsi bezuet, atzo horrezun itxun bi gauza. Bueno, hau, nire amak zeukan etxian, da diapermarkeko argi honek. Lan jartzeko lan. Ba, mando ez da jartzeko nire gelan, ez dakitela nugu jarrikoten, baina, bueno, erakutziko zuet. Gero, oin. Supermodan daren gantxituak, holan, kolorintxixetakoak jartzeko egian. Ez dakit ilunekin ondo geratuko dan, baina, bueno, proba handiakoa da. Eta, liburu bat. Da, Contando atardeceres, la vecina rubiana, da, bigarren partia. Lehenengoa baneukan irakurrita, eta enitzen akordatzen. Osea, akordatzen nintzen irakurrita neukala, baina ez bigarren parte bat zeukala, bueno, irudia lantera nintzen atzo, bueno. Hau, holakoa, super politxa. Beitu, han fondu aldaren horrek dira los picos de Europa. Es que kriston isiltasuna dago herrixan, da una maravilla. Bueno, zuek ja astearte gabada ja pijamiak inta dana. Hola bukatzen dut bidixua plan honekin inoiz ez duten erabiltzen. Ze, bueno, kuartu aldatu dut, bueno, gauza batzun bide ditut, eta, bueno, ba, hola erabaki dut bukatzia bidixua. Espero dut asko gustau izana, eta, bueno, urrengoan ibozue jaustur bat edo, oza, jaustur, room tour bat, ba, eskatu eta ingotzuen.